Arazoak ez omen ziren arazoa. Azken boladan hartua zuen jelauskortasuna izugarria omen zen ezin eramana. Beti zuen zelatan, galdekatzen, salatzen, patrika miatzen eta burura etortzen zitzaion guztia modu txarrean esaten. Aspertu zuen arte. Momenturik ezustekoenean eta lekurik desegokienean, gauza horiek gertatu ohi diren bezala dio, lehertu eta pikutara bidali zuen, beharrik alaba etzegoen aurrean. Orain, lasaikiro ari da austuraz, sobera urruneko asuntoa edo beste norbaiti gertatutakoa balitz bezala. Eta bitartean, Iñaki Abaituak gidatzeari eman dio arreta osoa. Taloan utz eginda, poliklinikan edo EITB-en ateratzen delako beti. Iritsi direnean, bi itzuli eman behar izan dizkio bide zuzena hartuko duela segurtatzeko. Keparekin galtzea, etzaio axola ordea, edo ez hainbeste behintzat. Ez duelako menosten, aitzitik, lasai eta umore sartzen duelako. Ze ondo, abenturan sartu gara berriro, esan ohi du. Eta batez ere, berak seinale gutxi dagoela edo gehienak gaizki jarriak esaten duen aldiro, arrazoia ematen diolako. Ez Pilarrek bezala, ez da posible, galdu egin zara orain ere, eta abar. Ez du oilagorrik eskatuko. Buruarekin zerbitzatu ohi dute. Bezeroak benetan hegazti mokoluze garesti hori zerbitzatzen diotelako segurtasuna izan dezan menturaz. Eta azalpen horrek areagotu egiten dio haitzeko arriskuan dagoen espezie bat jatearen sentsazioa. Nahiago mendietan libre utziko balituzte geratzen diren ale bakarrak. Gainera, zapore ustez basoetakoa oso berezia duela aitorturik ere, paregabea noski, gozoegia iruditzen zaio. Morbidoa esan alba daiteke, gizakiaren haragiak omen daukanetik urre. Kepak dio, esteekin prestatzen dutelako dela.